Nei, bueno, Sararekin jolasten nuen saskibaloira eta nire entrenatzailea izan zen bere, niretzat eredu eta erreferente bat izan da beti. Eta, bueno, ni Eusko Jaurlaritzako jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendaritzako teknikaria naz. Zuzendaritzan berdintasun lantaldea daukagu eta nik horren kidea naz be bai, eta lan egiten dut Bastim, Euskadiko goi mailako kirolaren zentroan, bale? Faduran dago, eta ni 2019tik aurrera, hasi nintzen ni neu formatzen berdintasun eta emakumearen inguruko, emakumea eta errendimenduaren inguruko gaietan. Bai zuzendaritzan, bai Basqueteam fundazioa, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko konpromisoa nik uste dut handia dala, eta elkarrekin, garatu ditugu hainbat, eta hedatu ditugu hainbat, ekintza positibo eta proiektuak. Orduan, horien artean, orain aurkeztuko dizuedan bat, izango da, bale? Gu 2021ean hasi ginen, gure, Basqueteameko, bekadun kirolariei, euren, hileko zikloa aztertzen, bale? Galdetegi baten bidez, orain ikusiko duzue, eta gero luzatu gendun hau goi mailako kirolari, barkatu. Luzatuko genion hau, zentroa etortzen ziren goi mailako kirolari guztiei, bale? Galdetegi hori garatzeko oinarritu ginen, artikulu honetan, bale? Hemen, galdetegi bat pasatzen zuten eta gu, hartu ditugu hemengo galderak eta, beste baten bat edo sartu dugu be bai, baina hau da, izango da, osea, aurkeztuko dizuedana analisi deskriptibo bat, besterik ez, bale? Ikusiko duzue, gure, azterketaren emaitzak, gordinak, bale? Analisi deskriptibo baten bidez. Orduan, dauzkagu, 112 kirolari, 112 emakume, eta, adina da, 22 urte da, adinaren bataz bestekoa, eta desbiderapen estandarra, 7 urtekoa da. Gure kirolariak, ikusten duzuenez, kirol diziplina anitzetan ditugu. Hor ezkerrian ikusi duzue zenbat, ikusi ahal duzue zenbat kirolari dagozen, diziplina bakoitzan, eta eskuinean egin dugu, banandu ditugu, lau taldetan, ez? Neguko kirolak, taldeko kirolak, uretakoak eta banakakoak, bale? Hor argi ikusten da, banakako kirolekoa direla bat, gehien bat, baino guretzat oso potentea da, uretako, kirolak. Horre emakume asko, goi mailako emakume asko ditugu. Bale, lehenengo galdera zan, noiz daukazu, zure lehenengo hilekoa noiz izan da, zenbat urtekin, ez? Ikus dezakezuenez, 12, 13 urte bitartean, erdiak edo eduki dauela, adintarte horretan, bale? Adierazgarria da be bai, 14 eta 15 urte artean, baina batez ere, tarte horretan egongo zan. Ederto, hurrengo galdera, zan ia nolakoak diren, euren zikloak. Hemen hitz egin dugu, bale, Rocíok uste dut esan dauela, pues que ziklo erregularrak, 21 eta 35 urte artean daudela. Orduan hori izan galdera, ez? Ia ziklo erregular zeukaten ala ez. Eta hemen ikus dezakezuenez daukagu, ia ehuneko hogeita, bueno, ehuneko hiru, hogeita hirua, edo hileko irregularrek edo ez zeukatela hilekorik, bale? Orduan hemen daukagu gu, argi gorritxu bat, bale? Gero komentatuko dugu. Ederto, antisorgailurik erabiltzen zituzten ala ez, erabiltzen dituzten ala ez. Beitu, gure datuak hau diote, bale? Ehuneko laurogeita hamarrean ez dute erabiltzen. Eta, ehuneko hamaika horietan, lehen esan dutena be bai. Guk bai ikusi dugu erabiltzen dutenek, askotan dala be bai, arazoak dituztelako hilekoarekin. Orduan, bueno, Egia esan da datu hau nik uste dut, pentsatzen genduen igual jende gehiago edukiko zuela, erabiliko zituela, baino hor daude datuak. Bale. Hurrengoa zan ia hileko mingarriak zituzten ala ez, bale? Hemen, ikusi ahal dugu, bai hileko guztietan, bai hileko gehienetan, bai hileko batzuetan. Bakarrik 22% esaten dute ez daukatela minik, bale? Nik uste dut hori be adierazgarria. Ederto, noiz da min hori? Ba, gehienetan, hemen, baztertu genituen, ba, hilekorik ez zeukaten kirolariak, eta, besteei, erantzun bat baino gehiago, aukera al zuten, eta hemen, lehenengo egunean, daukate batez ere, ez? Ikusten da argi, lehenengo, bigarren egunak, horiek dira edo, hasi aurretik justo. Hoi, hor dago, hor daukate mina. Eta non da min hori, ba, sabelaldian, ez, erantzuten dute, ba, ia ia gehienak, bale? Hemen be bai, ba, galdera bat baino gehiago aukeratu ahal zuten, eta giltzurrunetan. Baina, bueno, sabela da, aipagarriena. Ondo, hemen be, lau galdera hauek egiten genituen. Pisu hartzen dozu? Ba, jo, eske erdiak esaten du baietz, badakiela. Hor dago, laurden bat, ba, ez dakiela, ez duela ikusi, beste laurden bat, ba, badakiela ez duela hartzen. Baino, bueno, datu garrantzitsua ikusten dugu erdia pisu hartzen duela. Ia hankak sentitzen dituzten, nabaritzen dituzte hankak nekatuta, 75%k baietz esaten dute. Oi, ezetz barkatu, eta, 35a baietz. Gero, egoera emozionala eragina zeukan, hor, bueno, lehen aipatu dana, ez? Baina argi eta garbi be bai, ba, bueno, ia 60% esaten dute baietz. Eta loa, hain garrantzitsua dana be bai, ba, bueno, ematen du berez, gure kirolaria, ba, nahiko ehuneko ia ia 90ean, ondo lo egiten duela, bale? Ez daukala eraginik, loan, edo eragin handirik. Ondo. Hemen, gero pasa, galdetzen genien, ia, ze nolako eragina zeukan entrenamendua, beraien, hilekoa. Eta, ia ia erdia esaten du eragin negatiboa, igertzen duela, bale? Eta positibo, 5% baino ez. Eta galdetzerakoan, a ber, noiz dan negatibo, noiz nabaritzen dute negatibo hori, ba, gehien bat, ba, hilekoaren zehar da. Bale? Hor ikusten duzue, erdia, ba, hori esaten du, hilekoaren zehar. Eta ze haute ematen dute, ze negatibo hori zer dan beraientzat, ba, bueno, energia mailak, hemen be aukeratu ahal zuten erantzun bat baino gehiago. Ba, ikusten dugu, 80%an, ba, joe, energia mailak desberdinak direla. Erresistentzia, baxuagoa dela. Nekea, errezago sentitzen dutelako. Ohiko kargekin indarrean, ba, ikusten dute ezin dutela. Bai agertzen da, lehen komentatu dana, arroparena, bueno, 8% baten agertzen da, baina bueno, batez ere, ba hori, energia maila horiek, erresistentzia, indarra, abiadura, gauza horietan ikusten dute, ba, okerrago, bale, euren buruak. Eta, noiz, hemen, ba, ikusi duzuenez bakarrik 5%k erantzun zuen, ba, positibo, eragin positiboa zeukala, ba, gehienek, noiz, ba, hilekoaren zehar esaten dute, 60an. Eta zer nabaritzen zuten, ba hauek, indarrarena aipatzen dute batez be, bale? Indartsuago sentitzen direla, eta bueno, erresistentzian be, ba, bueno, ikusi ahal duzue. Bale? Bale, eta, lehiaketan, gauza bera, galdera berberak egiten genituen gero, ba, lehiaketan, ez? Egiten ditugu, ze gaur egun jarraitzen dugu, ze galdetegi hauek egiten. Bale, pues, hemen negatibotasun hori jaisten da apur bet, bale? 38%ra, eta positibo hori be bai jaisten da. Orduan, zer nabaritzen duten, ba, nahiko antzekoa da, bale? Energia mailak desberdinak, erresistentzia aldetik be bai, okerrago, ohiko kargekin ezin dutela indarrean, indarra lantzerakoan, bueno, ba, hauek izango ziren, eurek pertzepzioak batez be. Eta, bueno, positiboki hain gutxi direnez, ba, bueno, hor ez dugu komentatuko gauza handirik. Bale, pasatzen gara beste puntu batera, galdetzen genien, a ber, entrenatzailea ia emakumezkoa edo gizonezkoa zan. Hau da, egia esan da, nik uste dut, ez bakarrik goi mailan, ze gu ari gara hitz egiten, ba hori, ba, puntako, zera, piramideko punta hor goian dagozen, ba, bueno, poblazioari buruz, eta egia esan da, ba, bueno, ba, entrenatzaile, ba, ikusten duzuenez, emakumea, ba, gutxi dagoz hor goian, eta galdetzerakoan ia entrenamendua aldatzen zuten ala ez, ba, ia egokitzen zuten edo ez, hilekoa zeukatenean, ba, 90%ean esaten du ia-ia, ba, ezetz, ez dutela ezer egiten, eta, bueno, 9%an, ba, bueno, entrenatzaileekin batera egiten duela, bale? Baina nik uste dut hau nahiko adierazgarria da, diapositiba hau. Eta hau be bai atera da. Galdetzen genien ia hitz egiten zuten entrenatzaileekin. Egia esan da, hau da, galdera zan, da ingurune teknikoarekin hitz egiten duten ala ez. Ezetz, ia-ia 60% erantzun du, baina egia esan da, baietz, erantzun zutenei esan genien, bale, hitz egiten dozu, baina norekin hitz egiten dozu? Ba, hori ikusi ahal dugu, ba, 25ean edo, ba, bakarrik emakumeak, osea, diren beste entrenatzaileekin, edo entrenatzaileekin, edo beste batzuk hor, ba, hor agertzen ziren, ba, gurasoak, amak, lagunak, bale? Berez, euren erreferente, o, lehenengo entrenatzailearekin edo lehenengo teknikariarekin ikusten dugu, ba, seguramente izango dala portzentai hori baino, altuagoa da, bale? Berez ez dutela honetaz hitz egiten. Eta zergatik ez dute hitz egiten? Eta hau, bueno, ba, ez dakit kezkagarria edo, bueno, ikusten badituzuen erantzunak, zergatik ez duzu hitz egiten? ¿Por qué no hablas, Rocío, que decíamos antes? Pues porque no me preguntan, no hablo de ello porque no me preguntan. O porque creo que no le puede afectar a mi rendimiento. O sea, en unos porcentajes altísimos, podían responder a más de una, ¿vale? Porque creo que no le puede, que no interesa. Las respuestas yo creo que son bastante, ¿vale? Eta batez ere hori, bueno, ez dit galdetzen, baino gu be, ni be ez diot ezer esaten, bueno, da un poco hor zirkulo bat, ez da? Orduan, kontrolatu ezin den zerbait dela uste dut, algo que no se puede controlar y que no se puede hacer nada, y ez dugu horretaz hitz egingo, ez? Orduan, hori, hemen be, ba, nos pasa lo mismo, ¿vale? Que es lo que nos comentabas. Eta, bueno, hau egia esan da, galdera hau sartu gendun, ba, erantzunak ikusterakoan, jo, ba, azkenean, jo, mina zeukatela, eta, jo, galdetzen ginen, eta ginekologarengana joaten zara, bueno, eta hasi ginen galdera hau sartzen, bale? Orduan, hau da dagoena, azkenean be, nahiz eta, bueno, ba, sintomak eduki edo ondo ez egon, azkenean, 44% ez dala inoiz joan, eta 25% bakarrik zeo zer eduki du, daukatenean, bale? Orduan, hor be, ba, bueno, ba, ba, bueno, hau ez da egiten, vamos, ez dira joaten. Ondorio orokorrak, bale? Nik, hartu ditut, ondorioak eta hasieran aipatutako zera artikuloko, ondorioetan, ba, bueno, aldendu ditut neurri baten, baina ikusteko, ba, bueno, euren, lagina zan 124 kirolariena, gurea, bueno, nahiko antzekoa, bai aldatzen da, adina, baina, bueno, ikusten badugu, ba, ia, hileko mingarriak, beraiek emaitzetan 82an, gurea, pues, nahiko antzeko. Gero, ia Ikusten zituzten edo pertzibitzen zuten, ba, errendimenduan eragin negatiboa edo errendimenduan eragina zeukala, eta entrenamenduetan hor daukagu, vamos, 40%, 50ean, ba, ia ia biok, ez? Eta kasu honetan, beraien kirolariak, ba, lehiaketetan, ba, aldatzen da, ba, positiborago edo behintzat ez da hain negatiboa, eta guretzat, aldrebes, okerrago, osea, beraiek ehuneko ia hirurogeian, ba, okerrago ikusten dute lehiaketan, eta guretzat, hor, ez dakit, baina igual lehiaketan, ba, igual alde psikologiko hori edo ez dakit, ba, ez dute horren beste edo, eragin negatiboa ikusten, ez? Hemen bai, ikusten dugu diferentzia handia, 11% baino ez du erabiltzen antisorgailuak, eta beraien kasuan, ba, 40 baino gehiago. Gure ez dutela entrenamenduak aldatzen, bale, hilekoaren arabera, 90ean gureak ia ia, eta ez dutela hitz egiten, teknikariekin, beraien, entrenatzaileekin, beraiek 76an, gurea ia ia 60a, baino komentatu dudana, bale? Azkenean pentsatzen dugu beraien erreferentzia asko entrenatzailearekin ez dutela hitz egiten. Hori da ikusten duguna be bai. Eta beste ondorio batzuk eta oso, bueno, garrantzitsuak ikusten ditugunak, 23k ez du hilekorik edo hileko irregularrak dituzte. Hor, semaforo gorri bat jarri behar dugu, bale? Aldaketa dagoz, fisiko aldaketak eta beraiek badakite, euren pisua igotzen dala. Eta nola ez, lehen aipatu dana, ehuneko, portzentai handi baten, eragin emozionala dauko beraientzat, bale? Orduan, gomendioak edo, bueno, hemendik atera ahal duguna, ez? Lehenengo eta behin, lo primero, Rocío, hablar sobre ello. Que hablemos, tanto deportistas, técnicos, técnicas, tenemos que hablar con nuestras deportistas, ¿vale? Sobre su ciclo, no pasa nada, tenemos que saber todo sobre ellas, ¿eh? Importante, ciclo erregularrak, ¿vale? Estamos hablando de alto nivel, o sea, alto nivel, queremos alto rendimiento, pero es que necesitamos salud, ¿vale? Ciclos regulares son igual a salud, lo que nos va a llevar a tener rendimiento. Podemos tener rendimiento, pero queremos rendimiento saludable, ¿vale? Entonces, mezu hori, bueno, behin eta berriz azpimarratzen dugu gu zentroan, bale? Ezinbestekoa nor bere burua ezagutu, bale? Eta zikloak monitorizatu eta erregistratu, hemen atera dabe bai. Askotan, gaur egun daude aplikazio zoragarriak, non apuntatu ahal dozu dana, sintomatologia guztia, ez bakarrik noiz, etorri zaizun eta noiz joaten osea, daukazu zure sintomatologia guztia sartzeko, tendentziak ateratzen dira, zuretzako informazioa da, baino konpartitu ahal dozuna be bai, eta modu objektibo baten, bueno, nik uste dut hori erabili behar dugula, eta hori gu luzatzen dugu be bai gure kirolariekin. Individualizazioa, bale? Guk ikusi dugu guzti hau, datu orokorrak, eta bai ikusten dira, ba, bueno, tendentzia, bueno, puntu batzuetan, ba, argi eta garbi dagola, ba, portzentai handietan, pues hori, ba, adibidez, ondo egiten, loa ez daukala eraginik, baino nire kirolaria justo, ba, igual ez du lorik egiten, osea, azken finean, hileko bakoitza desberdina da, kirolari batengan be bai, ze, hilabete batetik bestera be bai alda daiteke, eta gero kirolariak desberdinak direla, bale? Zaku berean ezin ditugula guztia sartu. Orduan, banakako ezaugarriak ezagutu, ba, monitorizatzen badugu hori, edukiko dugu datu horiek, oso erraz, banakako abordaje eraginkorrak egin ahal izateko, bale? Orduan, teknikari bezala, entrenatzaile bezala, ba, ezagutu gure kirolaria ze zikloaren ze momentutan dagoen, ezinbestekoa,. Eta baita ziklo horrek, ba, entrenamenduan eta errendimenduan duen eragina, bale? Hemen azaldu digute superondo, gauza guzti horiek, ze gertatzen da momentu bakoitzean, eh? Eta, bueno, ba, ba, zikloa, entrenamenduari, osea, entrenamendua zikloari egokitzeko onurak, ba, ezagutu eta aprobetxatu horren, zera, ez? Hemen, nik, Virginiatik aterata daukat hori, aprovechemos las hormonas, no, a nuestro favor, eta nik uste dut, bueno, ba, ezagutu eta aprobetxatu. Eta besterik gabe hau izango zan nire.